capitalismo a Italia. Gaur elkartu gara hemen elkarretaratze bat egin dugu udaletxe plazan, alde batetik elkartasuna eta doluminak adierazteko lehengo ostiraletik larun baterako gauean Donibanen hiltzen etxegabeari, barkatu bere senideei, eta beste alde batetik salatzeko sekulako basakeria dela pertsona bat kalean hiltzea etxerik ez duelako. Eta zentzu horretan iruditzen zaigu gizartean gaur egun badela nahikoa baliabide jende guztiari kalitatezko etxebizitza duin unibertsal eta doakoa emateko, baina kapitalismoaren barruan hori ezin dela egin, izan ere kapitalismoak beti bilatuko du etekina ateratzea etxebizitzaren auzitik. Beraz, udalean alderdi bat egon edo bestea egon, ezinezkoa da udal batek etxegabetzen eta etxebizitzaren problemaren kontua, etxegabeen arazoa soluzionatzea. Eta beraz lan egitea dagokigu, egunez egun lan eginez indarrak antolatuz beste erabateko gizarte antolamentu baten alde, eta bizitzaren arlo guztietan antolatuz, guk etxe bizitzaren arloan lan egiten dugu, baina bai kontseilu sozialistatik beste arlo batzuetan ere egiten dugu, lan esparruan, emakumeen arloan, eta bar. Eta orduan, dei egiten diogu jendeari ere batu dadila borroka hontara.